Kaixo, Andoni. Kaixo, Jenny, zer moduz? Ondo eta zu? Ni primeran, oso gustura hemen zurekin egoteagatik. Lehenik eta behin, mila esker momentu hau oparitzeagatik benetan. Ez, nik eskertzen dizut aukera hau emateagatik, eta, bueno, horrelakoak beti interesgarriak dira, norberaz hitz egiteko, eta norberaren interesez, eta bar. Orduan, nik eskertzen dizut zuri aukera emateagatik. Saiatuko gara interes gabea izateko. Andoni filosofia ikasi zenuen, ez? Bai, filosofia ikasi nuen, eta izan ere, beranduago hasi nintzen filosofia ikasten, 25 urte edo nituenean, lehenengo ekonomia arloan ibili nintzelako, ikasketak egiten, Deustuko Unibertsitatean, eta Francoren garaia zen, eta, bueno, han ibili ginen alde batera eta bestera mugitzen, eta orduan, karrera hori utzi egin behar izan nuen, eta, gauzak normaldu egin zirenean, Franco hil ondoren, erabaki nuen beste karrera bat egitea. Uste aurreko ikasketak eta filosofiarekin hasi nintzen. Batez ere filosofiarekin urte batzuk oso intensoak eman nituelako politikaren militantzia aktiboan, eta orduan Marx eta horrelako teoriak eta aztertzen genituen, baina oso aldi praktiko batetik begiratuta, ez? Praktiko aktivista, militante, eta orduen nahi nuen denbora hartu eta nolabait esateko Marxen teoriaren oinarri epistemologikoak, metodologikoak eta aztertu. Eta horregatik sartu nintzen filosofian. Bartzelonan hasi nintzen, Bartzelonako Unibertsitate Autonomoan 1978an. Eta zer esango zenuke eman dizula filosofia berak, zer aportatu dizu bizitzan edo? Oso aldera ona da. Nik unibertsitatean aurten beteko ditut 40 urte. Karrera amaitu, filosofia amaitu nuen 83an, 78an hasi, 83an amaitu, orduan filosofia lizentziatura esaten zenak 5 urte zituen, eta amaitu ekainan eta hasi nintzen hurrengo ikasturtean, beraz 83an. Eta 40 urte egingo ditut aurten, eta galdera oso ona egiten didazu, Jenny. 40 urte pasata gero zer eman dizu filosofiak, ez? Eman didana izan da, esan dizut zergatik sartu nintzen filosofia ikasten, ez? Pixka bat arrazoi hori, ez? Marxismoaren inguruan nire ideiak eta finkatzearren, eta bar. Baina, hasi nintzen zientziaren inguruan filosofia egiten, eskolak zientziaren metodologia eta zirelako, eta zientziarekin lotuak. Eta orduan, hortik bideratu nuen eta bideratu dut nire ibilbide osoa filosofia egintzen. Eta esan dezaket filosofiak eman didana izan dela, ez dakit pixka bat Sokratesek erakutsi nahi ziguna, ez? Filosofia beste ezagutza modu baten dela, beste ezagukera bat. Ez dela zientzietan ikasten dugun ezagutza, ez da artearen bidez ezagutzen dugun bidea, filosofia desberdina da, ez? Beste galderak egiteko modu bat erakusten dizun zerbait, ez? Eta horren erakutsi didana da, identifikatzen gizakiaren bizitzan arlo asko daudela, ez direla lantzen ezagutza aldetik, ez zientzietan, ez tekniketan, ez artean, ez erlijioan, ez mitoan, eta
arlo horiek identifikatzen eta arlo horietan ezagutza esparruan eremuan nola aurrera egiten ikasi ez. Esan nahi dut esparruei esentzu dira, 2005 urte Sokrates ez geroztik planteatzen ditugun galdera berbera jarraitzen dugu planteatzen gaur egunez. Zer da ongia, zer da edertasuna, zer da justizia, eta horiekin jarraitzen dugu ez. Horrek esan nahi du galdera horien erantzunak beti berberak direnik, ez badago aurrerapena, badago garapen bat, garapen filosofiko planteatzeko moduan, erantzunak ematerakoan, badago aurrerapen bat. Baina nolabait, zientzietan ez bezala ez dugu sekula amaierara iristerik izaten ez. Eta jarraitu behar dugu galderak behin eta berriz egiten horien inguruan. Eta ongia zer den, edo edertasuna zer den, eta bar, horiei erantzuteko ez dago erantzuterik zientziaren bidez, edo erlijioaren bidez, edo filosofiak beste modu batean planteatzen ditu galdera horiek ez. Eta galdera hori erantzutea oso garrantzizkoa da gizakiarentzat eta gizakiaren garapenarentzat eta baita gizakiaren zoriontasunerako ez. Hori da pixka bat Sokratesek planteatzen zuen horren dela 2005 urte. Zergatik erabaki zenuen doktorako tesia egitea? Euskal Herriko Unibertsitatean sartu nintzenean, orduan filosofia fakultatea Zorroagan zegoen, eta orduan sartzerik genuen doktore izan gabe. Esan dizudan moduan, nik amaitu nuen nire karrera, nire lizentziatura 83ko ekainean, eta azaroan ja eskolak ematen nengoen, urte horretan. Eta neukan gauza bakarra zen lizentziatura, ez da orduan esaten zen tesina ere ez. Tesina delako hori egin nuen ikasturte horretan, eskolak ja ematen dituen bitartean. Baina gero, hortik urte batzuetara, demagun 82an, edo, hasi ziren exigitzen doktoreak izatea. Eta hori ondo dago gainera. Baina ordu arte, etzen hori eskatzen, ez? Orduan, nik batetik egin nuen doktore tesia egin behar nuelako, unibertsitatean jarraitzeko beharrezkoa ezinbestekoa zelako, bat, eta bi, interes pertsonala nuelako. Hau da, lan egiten, sakontzen, beste modu batean ikasten, eta hori da, ikerketa egiten, batez ere ikerketa egiten, baina behira, hori, garai hartan oraindik ikerketa egiten eta nik ez nuen ikasi ikerketa egiten doktore tesia ikasi nuenean. Eta gero zuzendu egin duten masterra eta doktorego programa desberdinak eta oso argi dut orain zer esan nuen ikerketa eta filosofia gintzan ikerketa egitea ez. Baina orduan kontua zen tesia egitea. Eta tesia egitea etzen planteatzen ikertzaile moduan prestatzea norbere burua edo ikastea edo formakuntza hartzea eta bar. Helburu finalista zen tesia egitea. Eta orduan planteatzen zenuen tesia, nik ordurako jala 24an, 5ean publikatu nituen lehenengo artikuluak, eta pixka bat modu berean planteatzen nuen doktore tesiaren lana ez. Eta, gerora ikasi dut, iaia esango nuke tesia egin eta gero, zer den ikerketa egitea. Eta ikerketa egitea ez dakit filosofia ikastea edo graduan ikasten den moduan ez, beste gauza bat da. Batez ere, gaur egungo doktoretza programatan eta ikasten dena, edo ikasi beharko litzatekena. Bestelako kontua da galdetzea ea hori benetan egiten den. Ea irakasleek irakurri duten zer den Boloniako
araudia eta zer dioen Boloniako araudiak doktoretza programa berriei buruz. Kasu honetan, helburua ez da tesia egitea, baizik eta ikertzaile moduan prestatzea, tesia eginez, ez? Baina tesiaren instrumentala da helburu finalistarekiko, hau da, ikertzaile bilakatzea. Orduan, nik ez nuen hain garbi nire doktorego tesiaren abiapuntuan izan, ikerketa egin behar nuenik. Baina baite tesi bat, orduan zintzaren filosofian eta jasartuta nengoenez, zintzaren filosofian nolabait esateko gai bat edo topiko bat aztertuz eta abar eta abarez. Baina, bueno, hein handi batean behartuta egin behar izan nuen tesia. Orduan, esaten dizudan moduan, sartzen ginen unibertsitatean, sartzen ginenok, gehienok ez ginen doktoreak. Komentatu duzu, mastera eta doktoreko programa zuzendu dituzula, eta ni jakineko nuke kontu hauek ardura asko dakatela. Berraitanez oso arduratsua da horrelako programak zuzentzea edo. Zuzentzea programak abiatuta direnean ez da izaila, esan nahi dut, kudeaketa kontua da. Baina nik ez nuen bakarrik zuzendu, baizik eta nik diseinatu egin nituen. Beste batzukin batera, baina bueno. Baina ni arduratu nintzen memoriak egiteaz eta bar. Bai, oraindik indarrean dagoen masterrean, filosofian, edo, ez dakit, 3-4 doktorego programatan, eta batez ere azkeneko programan, eta orain txostenak egin behar dira. Txostenak programa diseinatzeko. Eta nire kasuan, bai doktorego programa, bai masterrak gainera, izan dira beti beste unibertsitate batzukin. Eta unibertsitate horiek gainera kasu masterrean eta doktorego programa batean izan da Mexikoko unibertsitate handienarekin, UNAM deritzan unibertsitatearekin, Universidad Nacional Autónoma de México. Orduan, hori guztia diseinatzea eta gu diseinatu genuen moduan, bai masterra, bai doktoregoa, lan handia eskatzen du. Unibertsitate sistema desberdinak direlako, Mexikokoa, hemengoa, orduan hori egin genuenean ez zegoelako esperientziarik, eskarmenturik. Doktorego programa esate baterako abian jarri genuenean 2008an, 2014an, hasi ginen 2008an, baina 2014an unibertsitate arteko programa moduan, orain dela 9 urte, gurea zen doktorego programa bakarra Euskal Herriko Unibertsitatean nazioarteko programa zena. Ulertzen, orduan, imagina dezakezu zergatik zen hori. Zaila zelako horrelako programa bat diseinatzea, lan handia zegoelako, unibertsitate sistema desberdinak zirelako, Mexikon gauza batzuk eskatzen ziren, hemen beste batzuk, baina guk oso garbi geneukan filosofia programa sendo bat proposatu nahi genuela, hango irakasleekin batera, hango ikasleekin eta bar. Orduan, ez dakit, ni zerbait ez arro baldin banago horretaz da. 40 urte hauetan, ez bakarrik zuzendu, baizik eta diseinatu ditudalako masterrak, doktorego programak, ikerketa taldea, ez dakit, aldizkari filosofiko bat zuzentzen dut, esan nahi dut, uste dut filosofiak hori guztia eskatzen duela. Ez bakarrik eskolak ematea, baizik ikerketa filosofian egiteko behar dugula nolabait esan halako espazio bat,
bidetzen duena filosofiaren ikerketa egitea. Honi dekanoitzen egon zera. Bai, dekanorde nintzen, lehenengo dekanordea akademia antolakuntzan, eta ez dakit, 7 urtez edo gehiago, eta hori ere oso esperientzia politi izan zen, eta batez ere ikasteko, ez dakit, bizitza akademikoa beste ikuspuntu batetik, ez? Nik uste dut irakasle guztiek egin beharko luketela lan hori, ez. Fakultateari lotuta dagozkion funtziotan edo noizbait bizitzan pasatu beharko luketela, ez. Hortik ikusten delako zer den fakultatea eta fakultatea antolatzea eta arazoak ez direla beti norberari lotuak daudenak, baizik eta kolektibo handia denez horregatik problema berriak sortu egiten dira, ez. Eta gure kasuan orain ere fakultate hau kudeatzen nahiko zaila da, ikasketa asko daudelako, gure garaian 5, orain 6, eta kultura desberdinekin, pedagogia, antropologia, filosofia, lan egiteko modu desberdinak dira. Hori pedagogiarekin, hezkuntza gaizki esan dut. Hezkuntza arloa, antropologia arloa, eta gizarte hezkuntza eta pedagogiarekin batera eta lehen hezkuntzarekin eta sartzen ditut, ez. Baina arlo bakoitzean problematika bereziak daude, ez. Antropologian dauzkaten arazoek zer ikusi gutxi dute, ez dakit, lehen hezkuntzako problemekin, ez. Baina hala ere, zu hor baldin bazaude, eta funtzionalki dauzkazu zure jarduerak banatuta, orduan zure ardura da esate baterako akademia antolakuntza, eta klaro, akademia antolakuntza ez da bakarrik filosofiarentzako, filosofiarentzako, antropologiarentzako, hezkuntza arlo osoko arazoak eta bideratzeko, ez. Orduan, konplexua da, baina aldi berean ahalbidetzen dizu fakultatea beste ikuspuntutik ikustea. Hori esan da, nire esperientzia gazi gozoa izan zen. Alde batetik, horrek ahalbidetu zidalako jende asko ezagutzea, jende oso desberdina, irakasleak, ikasleen problemak, nahiak, espektatibak, desioak. Baina gero esan beharra dut penarekin geratu nintzen, eta hau askotan hitz egiten genuen gure dekanotza taldean, ez. Sorte handia izan genuen gure garaia hartako dekanoa Luis Lizasoain izan zelako, pedagogian eta eskolak ematen zituena, eta taldea oso ona zen, oso dedikatua eta buru belarri lanean, eta dekanoa benetan interesa zuen eta gauzak hobetzeko eta bar, ez. Baina zaila da gauzak hobetzea ez delako denborarik geratzen egunerokotasun horretan, ez, dekanotzako egunerokotasun horretan, dinamika horretan, ez delako denborarik geratzen pixka bat gogoeta egiteko, erreflexio bat, hori da, sakontzeko, eta ikusteko gauza zelan hobetu edo nondik hobetu daitezkeen, nola bai zaude gurpil zoro batean sartuta, eta orduan dena da egunean sortzen zaizkizun arazoi aurre egitea. Eta 7 urte eman eta gero, ohartzen zara ezin izan duzula zure gurpil zoro horretatik atera, eta gogoeta minimo bat egin, pentsatzeko, ez dakit, nola hobetu daitekeen fakultatea, nola balia ditzakegun esate baterako hezkuntza arloan dauden, ez dakit, bertuteak edo aspektu positiboak beste batutara pasarazteko, filosofiara esate baterako.
Ze hori ikusten duzu, lehen esan dizut oso kultura desberdinak daudela, lan egiteko moduan, eta baita ere konpromisuan, ez? Osea, oso konpromiso maila desberdinak daude arlo bakoitzean. Antropologian, filosofian, hezkuntzan oso desberdinak. Orduan, zergatik arlo batzuetan konpromiso maila hain handia den, eta zergatik beste batzuetan ez. Eta hor sekula ez genuen aukerarik izan horretan sakontzeko. Ez da arazoa planteatzeko. Nuke bukatu nahi, baina laster bizita bat dugu, baina nuke bukatu nahi jakin gabe, zentzuk diez zure kezkak. Gizakia zean enean zukere gamuak edukitzen dituzu, batzutak loa kenduko dizkizutena, zentzuk izan daitezke gamu edo kezka horiek. 2000-tan jarriko nizkizuke kezka horiek. Bata, gizakia oro har konsideratzen badu, gizakiari dagozkion kezkak. Eta beste bat izango lirateke fakultateari eta filosofiari eta lotutako kezkak. Filosofiaren etorkizunari. Orduan, lehenbizikoari dagozkiola, nik esango nuke nire kezkarik handiena lotuta dagoela gizartearekin eta gizagarapenarekin, eta gaur egun bizigaren neoliberalismo garai honetan pairatzen ari garen egoera, ez da. Gure garaian, Francoren garaian hori dela 50 urte, egoera oso latza zen, baina aldi berean espektatiba batzu zeuden, mundu alda zitekeela, eta leku askotan mundu aldatu gintzen, 60ko hamarkadan, eta iraultza asko izan ziren, eta non nahi horrelako eraldakuntza sozialak eta deskolonizazioak eta izan ziren Afrikan, Asian eta bar. Beraz, munduaren eraldakuntza bizi izan genuen. Eta gaur egun hori galdu egin da, perspektiba hori mundua eraldatzeko hori galdu egin da, baita hemen Euskal Herrian, badirudi geratzen zaiguna dela bakarrik daukaguna hobeto kudeatzea eta puntu ez. Baita ezkerreko ikuspuntutik begiratuta badirudi hori ez, ezkerra hemen Euskal Herrian sozialdemokrata hutsa bilakatu dela eta bere nahia eta helburua dela daukaguna hobeto gestionatzea ez. Eskuina baina hobeto gestionatzea. Eskuinak urte asko daramatza gobernuan, hori baina hobeto gestionatzea ez. Eta ez da ikusten horrela mugimendu sendorik, ez da alternatibak gauzatzeko, identifikatzeko, benetako alternatibak esan nahi du, sistemarekiko alternatibak, ez? Sistematik kanpo kritika egiten diotenak sistemari eta bar. Orduan, horrek eskatzen nau, ez? Eta batez ere, gazteengan dagoen nolabait etxipena, eta hori no future, ez? Esaten zutena, zera Sex Pistolsek, ez? Baina, hor badaude behintzat hemen Euskal Herrian talde batzuk nolabait nahiko sendoak eta beste toki batzutan ez daudenak, ez? GKS eta Mugimendu Sozialista eta horrela, eta ados egon gaitezke edo ez, edo dena delakoa, baina hemen zer badago, ez? Beste toki batzutan ez da hori, esan nahi dute, dagoen oso bakarra da horrelako sistemaren barruan kokatutako adierazpen politiko progresistak, ez progreak, nolabait esateko da hori da guztia, ez. Hori da gauza bat. Eta gero zer kezkatzen nau filosofiari dagokionez, eta
eta fakultateari dagokionez, eta, bueno, hori beste maila batean kokatzen du, baina hor oso kezkatuta naukana da filosofiaren aurrean, filosofok daukagun jarrera. Eta kontuan hartu behar dugu filosofia beti izan ez sistemarekiko kritikoa, filosofia ez dakit kritikotasunari lotutako zerbait berezia, kritikoa da soziologia, kritikoa da baita ere fisika, kritikoa da, ez dakit, zientzia politikoak dira kritikoak, analisi kritikoan nahi ikusten da, filosofia ez da hori baino gehiago, ez. Baina ikusten dudana da, sistemak nola integratu duen filosofia bere baitan, ez, nola integratu duen. Filosofia esaten dugunean, filosofiak ez duela zentzurik gaur egun, eta ez filosofia zentzu handia du. Filosofia funtzionala da, baina sistemarekiko funtzionala da. Hau da, sistemak integratu egin du filosofia bere baitan. Garai batean, sistemak edo demokraziak hil zuen Sokrates, edo Erroman sistemak hil egin zuen Ciceron, edo 6. mendean Justinianok filosofia eskola guztiak itxi zituen. Ulertzen, gaur egun ostera sistemak eta botereak laguntzen du eta indartzen du filosofia. Eta programak sortzen ditu eta markatzen digu zeintzuk izan behar diren gure topikoak, eta orduan, ez dakit, antolatzen dira elkanori buruzko ikastaroak eta frogatzeko elkano ez dakit sartzela, eta hor sartzen gara eta hor eukitzen gaituzte. Orduan, filosofia ez da kritiko izan behar, edo sistemak integratzen du filosofia esate baterako, batxilergoan edo 2. hezkuntzan filosofia ikasketa planaren barruan sartuz, baina filosofia modu jakin batean transmititzeko eta erreproduzitzeko. Hori, erabat, hemen gure lankide filosofia irakasten dutenak batxilergoan eta 2. hezkuntzan eskatzen dutenean filosofia gehiago eta orduak eskentzeko eta irakaskuntzatik eta bar. Hori nolabait exigentzia eta eskakizun legitimoa da, ikuspuntu sindikal batetik, ikuspuntu kolektibo batetik, baina esan beharra dago filosofia Europan, filosofia ez dela irakasten 2. irakaskuntzan. Ez Frantzian, ez Bretainia Handian, Alemanian irakasten da, baina batxilergo berezitu batean, hau da, batxilergo artistikoa da hemen esango genukena, edo humanistikoa edo, baina beste ez dute ikusten. Eta hemen egiten den filosofia, 2. irakaskuntzan, irakasten da filosofia, ez dakit, soziologia irakasten den moduan, historia edo geologia irakasten den moduan, hau da, edozein jakintza positiboa bailitzen, ez? Eta filosofia ez da hori. Filosofia ikasteko oinarri bat izan behar duzu, beste modu batean ikasi behar duzu, bereizia dena, beste aipatu ditudan jakintza positibo horien ikasketatik edo irakaskuntzatik desberdinduta, ez da. Orduan, hori nik ez dut ikusten, eta nolabait esateko irakaskuntza eta ikasketa sistema filosofiaren inguruan, nik uste dut ez duela bereizten filosofiari dagokion berezitasun hori. Eta orduan horrek eskatu egiten nau. Azkenean guk hemen fakultatean ere ikusten dudalako ikasleek
filosofia ikasleek ikasten dutela filosofia, ez dakit historia edo antropologia ikasten den moduan, ez? Nik zintzen filosofian aurten izan ditut filosofia egiten dutenak eta antropologia graduan dauden batzuk ere bai, ez? Eta antropologia egiten dutenek bereiz egin behar dute. Zer den antropologia ikastea eta filosofia ikastea. Hau da, eta filosofiak ematen dio gizakiaren nolabait esateko prestakuntzari ematen dio aspektu desberdin bat. Hau da, prestaketa horretan nolabait halako mugimendu pendular baten moduan ulertu dezakegu gizakiaren prestakuntza, eta bata izango litzateke jakintza positiboa espezializatua antropologiarena, ez. Eta gero, nolabait pendulo hori alde batetik bestera doa, da bestea da, gogoeta analisia reflexiboagoa egitea eta eta hori izango litzateke filosofiari dagokiona, ez. Eta behin eta berriz daukagu ezagutza nolabait jabetze horretan mugimendu pendular hori, ez. Batetik bestera, bestetik lehen berriro batera horako swing edo pendulo mugimendu antzeko bat da, ez. Baina bereiz egin behar duzu, eta jakin behar duzu noiz egiten ari zaren zer. Pendularen zein aldetan zauden, zerbait ikasterakoan, ze modu desberdinean planteatu behar dituzu galderak pendularen alde batean zaudenean edo analisia reflexiboago batean zaudenean. No sé, mira eskak etortzeagatik eta momentua oparitzeagatik benetan. Mila esker zuri, Eugeni, oso gustura egon naiz, eta ez dakit, esango didazu zure erabiltzaileei interesatu zaien esandakoa. Botako diago agur bat gure ikusleek. Agur! Agur!